Ariketa bi hauetan, guk frogatu behar dugu hori 0 emoten duela. Hasengo dugu, propietateak aplikatuz, saiatu lortzen, edo bi lerro, edo bi zutabe, edo proportzional, edo bardin, edo zutabe baten danak 0, edo lerro baten danak 0. Vale? Kasu honetan esango dugu, aprobetxatuz trigonometrian ezagutzen dugun formulik famatuena, oda, sinu karratu gehi kosinu karratu berdin bat dela, guk egiten badugu lehenengo zutabeari gehitu hirugarrena, geratuko da sinu karratu x gehi kosinu karratu x, hau da bat, sinu karratu y gehi kosinu karratu y, hau da bat, eta sinu karratu z gehi kosinu karratu z, bat. Eta bigarren zutabea berdina denez, aldugu esan, hauze, 0 dela, bi zutabe hauek berdina direlako. Idatzi beharko genuke, z bat eta z bi berdina direlako. Eta bigarren ariketan, bat, biru, lau, bo, 6, zazpi, zortzi, fijaten basarie, lerroka edo zutabeka berdin dio, kenketak egiten baditugu binaka, hau da, adibidez. Bigarren lerroari kendu lehenengoa. Eta laugarren lerroari kendu hirugarrena. Zer geratzen da? Bosken bat lau, seiken bi lau, zazpiken hiru lau, eta zortziken lau, lau. Gero, behatzi, amar, amaika, amabi, eta amairuken behatzi, lau, amalauken amar, lau, amabosken amaika, lau, eta amaseiken amabi, lau. Beraz, berriro, hauze, 0 da, bi lerro hauek berdina direlako.